uste dut, a ber, orain mundu guztiak esaten du, orain dauden agintariek izugarrizko zera manipulazioa egiten dutela. A ber, EITB-n betidenik egon da erabilera politiko bat. Egia da, ni ustez, orain dagoen erabilera ba, oso lotzagarria dela eta izan dela, ez da. Eta gainera, ez dutela lortu berein nahi zuten efektua, eta horre ere bai, nolabait, bumeran efektua berriro ere, nahiz eta matraka eman behin eta berriz, nahiz eta nolabait, Euskal Herriaren percepzioa lausotu nahi izan, eguraldi mapen bitartez, horren gainetik handago jendeak duen percepzioa. Eta gero hori ez da islatu botoetan. Osea, ETB den bezala, orain den bezala denetik, alderdi sozialistak oso emaitza txarrak izan ditu. Orduan, horrek erakusten du, bain eta berriz, komunikabideen eragina mugatua dela, batez ere guk ezagutzen ditugun kontuetan. Zer gerta daiteke ETB-n? Ba, ni nahiko eskorra naiz, nahiko pesimista naiz, nik uste dut orain dagoen maila benetan oso kaskarra dela. Naiz eta ETB-n oso maila honeko profesionalak egon. Oso jende ona dago, eta lastima da dagoela guztiz azpi erabilita, edo irizpide politikoen mende. Eta hori oso penagarria da. Nik uste dut oraingo zuzendariak ere ari direla egutegiari begira, horrengo hauteskundeak noiz izango diren, horren zain, eta horregatik ez dituztela hartzen hartu beharreko zenbait erabakia adibidez, ez da. Nik nahiko nuken EITB, nik nahiko nuken EITB urbiltuko litzateke ba BBC-ren eredura adibidez, ez? BBC, bueno, kate prestigio handiko, kompainia da, katea da, independentea, gobernuarekiko distantzia, mantentzen jakintzen duena, keep your distance, ez, anglosajonerrak esaten duten bezala, eta hori, bueno, oso evidente izan da, adibidez Thatcherren garaian, ez, eta gerora ere bai, ez da, distantzia mantendu dute. Kazetaritza egiteko beste modu bat daukate. Espainiako komunikabideek ez daukate tradizio demokratiko hori kasu askotan. Erresuma Batuko komunikabidek bai, eta hori ikuste bezerik ez dago nola tratatzen duten adibidez Eskoziako historia edo Ipar Irlandako egoera. Desberdina da oso. Desberdina da oso. Nahiagoko dute Erresuma Batuaren barruan egotea edo ez. Edo ez. Ingles askok ere, bueno, Eskoziarrek erabakitzen baldin badute joate edo galestarrek edo, bueno, pues, onartuko lukete arazo haundiegirik gabe. Hori hemen pentsa ezina da. Hori hemen pentsa ezina da. Eta, zera, telebista eredura bueltatuz. Nik nahiko nuken eredua hori izango etzateke. Baina baita ere, horrekin batera beste galdera bat egin behar da. Han, telebista eredu hori egitea oso garestia da. Han, herritar bakoitzak ordaintzen du kanon bat. Gu prest gaude kanon bat ordaintzeko?